bien. Papa. Opa. Venga, chaval.
pile, pile. Bien, bien. ¡Vamos, Choli! rojo, Sampa. Venga, bonito, venga, bonito, va, va. Oye,
Seropa, que puedes más. Venga, chaval.
Lactuyogurta. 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 Ekoizpen integratuko jogurta, kategoria gorena. Kolor atzailerik ez, esne hautsik ez. Ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako jogurta, elez idazten da. Lactuyogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere. Venga, Enrique, venga, que puedes, venga. Vamos, venga. Buena. Sí, Rubén, sí. Sí, Rubén, sí. Chavales, bien. Cabeza. ¡Vamos, el balón! Buena, Rubén, buena. Venga, Miguel, ánimo, Miguel.
5. Es la hora ya, hace rato. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larunbatetan ematen ditugu. San Ferminetan bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba sagardotegira. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960 estafeta kalean bodegon sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak,
iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, bodegon sarria. Laktuyogurta. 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 Ekoizpen integratuko jogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez, ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako jogurta, elez idazten da. Laktuyogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere.